Bueno, bosgarren urtea da aurkezten naizela, aurkezten nautela. Ja espero nun agian ja ez nintzala aterako, baina sorte izan dut. Etxean nengoen momentu horretan, kapitaina deitu ninduen, guztioi deitu gintuen, esateko hori prest egoteko, agian agertuko zala, eta ordua eta eguna jakiteko. Eta izan zen uztailaren 16an. Eta etxean nengoen, jardinean boltak ematen, urduri ezin nuen eserita egon, eta azkenean ikusi nuen kotxe txuri bat agertu zela, eta ziren tenienteak eta kapitaina eta iazko kantinera. Eta lore xorta bat, orkidea bat, tarta bat, eta egin ziaten galdera, eta noski baietz, 5 urte pasa eta gero, gogoa izugarri neukan bai. Bandako elekzioa kantineran izan zen uztailak 28an, eta nintzen etxian, lagunekin, familiakin eta horrela, eta etorri ziren zuzendaria eta beste lagun batzuk bandakoak. Eta esan ziaten aberrein un kantinera atera, eta esan baietz. Nire ama izan zen kantinera orain dela 32 urte, Jaizubian baita ere. Eta ilusio berezia zeukan berak, ateratzeko. Eta egia esan oso pozik eta nirekin bizitzen ari du, baina pilo bat. Egunero nirekin, argazkiak, probak, trajea, dena. Beti berekin eta familia oso aita hernaniarra dut, berarekin atera zen, bakarrik berarekin, eta esan zuen ateratzekotan berriz, aterako zala alabarekin. Eta, sortea izan du eta anaia ere aterako dut, eta denak oso pozik. Egun batzuk dira pixka gauzak prestatzeko lokura total, eta bestatuta lasaiagoak, aukeratzen dizutenean, segituan azten zera dena egiten pare ditez, badago denbora ez, baina esaten zua, zibar gerala, eta, gutxo gora bera dena prestatu, baina, faltatzait barrika eta banda, eta gero ia sortziko trajea bendik ezakat ina dago, baina ez dakat itxian handikan, eta, gutxo gora bera beste dena prestatu aia. Lasaitasunez hartzeko, gauza asko egiten direla gaur egun, gehiegila dela dena, eta lasaitasunez hartzeko, beti ere humilki hartuta eta utzi gabe alde batera berezko zentzua kantinerarena dena, ez? Ama Virginari boto hori eta azkenean zentzuarekin bizitzeko. Ilusioz, baina zentzu du. Ezer, ematizkitola botakin ondo ibiltzeko, gauzak hiltzeko, eta gero, baina goi eman di izateko, egotea alaia, eta ez egiteko jendeari kaso asko, en plan de lo que te dicen, no hagas esto, ez dakiz zer, baina, ni izateko, eta ondo pasatzeko, eta disfrutatzeko. Prestaketa guztiak eginak ditut, falta zait bakarrik barrika bandarekin lotzea, eta beste guztia trajea etxean, soineko txuria baita ere, txapelak, dena prest. Modistara jo nintzenean lehenengo eguna, jo nintzen amakin eta lehen guzinakin, eta utzizian probatzeko traje bat zekana berak itxian, etzela neria, etzegoen egin handikan, eta orduan utzizian eta ikusi nintzen pixkatola, arraroa bezala ez dakit, lehenengo impresioa izan zen, en plan, baina oso ongi. Gero ja jo nintzen gehiago tantala, gero ja nire trajeekin tala, ja hobe. Amarekin nengoen, modistaren etxera joan ginen, eta kapitaina ere etorri zen, konpainiako trajeekin, eta probatu nituen, 3 ziren, eta, erabaki genuen zein, eta oso arraro sentitzen da bat. Azkenean horrela jantzita, gainera ni txikiz ez naiz inoiz kantineraz jantzi, niretzako da lehenengo esperientzia izan zen. Eta batez ere, Jaizubiak eramaten duen saiotan banda, ensaiatzeko, eta bera hori ere eraman genuen, eta esan zian, jarri banda probatzeko ia nola geratzen zaizun, eta atzetik espilu batekin erakutsi zian, esan zian, altxasku horrela, abaniko hartuko bazenu bezala, eta heldu banda, eta barrika heldu eta horrela, eta emozio bat, hor hasi nintzen negar, eta hor bota nuen, bota horreko guztia, bai. Gitu, no sé, pari tipikoak ez, abanikoak, gloriak, albunak, eta gauza tipikoak, aukidut palmera bat ere bai, berexina, baina bai. Soineko txuriarekin ez dut arazorik eukia egia esan. Azkar harrapatu nuen, oso zentzilloa da, erresa, fina, eta arazorik gabe egia esan. Eta ensaiotarako arropak ere, lasai. Etxean armairuan neukan zerbait, hola gauzak nahaztu, soineko bat erosi, eta lasaitasunez bai. Nik uste dut egun guztia polita dela, ez? Baina igual lehenengo impactua arkoakin horrela. Eta ez dakit, etxea tortzen denean, eta nik uste dut dena pixkat, ez dakit. Guadalupe daukat.
gogo handiz. Nobenak ere asko maite ditut, beti joaten naiz eta hori uste dut biziko dudala bereziki. Baina goiza ere Jaizubi ateratzen da elkartetik goizeko 7etan, ordu bat da Gernikako arbolara iritsi arte, eta hori omen da momentu bat, anaiak esaten dit, bueno, bidean, errepidean, bakarrik Jaizubila musika entzunez eta oso polita dela, gainera berotzeko oso ondo. Eta hori, pentsatzen du baita ere kale nagusia igotzen hasten naizenean, Santa Maria Arkoa pasa, eta hori izango dela, bueno, oso polita. Bueno, nik espero dutenak jende guztia egotia egun horretan pozik, ondo pasatia, disfrutatia, ilusiakin egotia ere bai, eta bueno, ondo pasatia eta disfrutatzea batez ere. Bueno, esango nieke ikusteko pixka bat festaren benetako esanahia, eta saiatzeko bizitzen alde horretatik baita ere, festa dela, ondo pasatzeko, baina badituela beste alderdi batzuk. Disfrutatzeko egun hori, nik aldudan hoberen egingo dudala, beraientzako dela, eta Jaizubitarrei ere eskerrak eman nahi nieke aukeraketagatik eta nigan konfiantza edukitzagatik aurten.